Ba, hemen gauza nahiko zaila dago. Hemen jendia dago kalean, osea, orain txegon naiz autobus geltokian, hor daude, zera, ez dakit, ehundaka pertsona kalean bizitzen, daramate pila bat egun ez edan gabe, jan gabe, osea, hipergaizki. Atzo bai, pila bat jende saiatu da greziera pasatzen Ebrostikan, ibaitikan, eta atzo hogei pertsona edo, geratu zian irla batean, hor, hiru egun, ezer jan gabe, ezer edan gabe, eta bueltatu nahi zutenen Turkiara, ez zuten izan laguntzarikan, eta ia gaizki bukatzen da gauza. Mugan, nik orain ezin geha sartu mugan. Osea, atzo izan ditun arazoak horregatikan. Zen, ja muga itxita dago kazetarientzako, turkoak ez diren kazetarientzako, baino egunero, Greziako poliziak botatzen du egunero gasa. Egunero, behin baino gehiagotan. Eta, muga osoan zehar, gutxi gora bera, baino hau ez dakit, ziur, egongo dira 13.000, 15.000 pertsona orain. Muga osoan zehar, ibaian da, zera, frontera terrestrean. Eta oraindikan ez da ziurtatu, baino dakigunen seguro errefuxiatu bat akatu dute. Greziako poliziak esaten du bereiek ez direla izan, eta Turkiakoak esaten dute Greziakoak izan direla, baino oraindikan ez dago ziurtatuta ezer, baino hil dela, akatu dutela seguro. Daude Twitterren daude pila bat irudi eta bideo. Errefuxiatu asko, bai esaten dute azkenean Turkiako gobernuak esaten zuen azala gezurra eta etorri diala ezertarako. Orduan bai Turkiako gobernuakin gaizki daude batzuk. Eta gehien, errefuxiatu gehienak, errefuxiatu entzako arazo gehiena, da hemen daudela ezer gabe, ez dakatela ez dutxarikan, ez komunikan, ez zer jatekorik, ez zedateko hori da kexa handiena. Eta gero, Greziako poliziak daukan jarrera. Osea, jarrera violentua.